Arratsaldeon eta ongi etorri Gerediaga elkarteak eta Jakinek antolatzen duten gogoetaren plaza honetara. Jakingo duzue aurten Durangoko azokak 50. urteurrena duela, eta gu atzera begiratu beharrean, aurrera begiratzeko apustua egin dugu. Horregatik dauka gogoetaren plaza honek biharkoak gaur goiburu. Goizean buruz-buruko bat eduki dugu, solasaldi bat, arratsaldean mairik gabeko mai inguru bat, eta horretarako hemen dauzkagu 4 gonbidatu, iskina hartan Edoi Etxarte, idazle iruindarra, prentsan kolaboratzailea, Katakrak, Kulturgune, Taberna, gauza indefinitu hortako eragile eta sortzailetako bat. Bere ondoan Miren Amuriza, bersolari eta berso eskolako irakasle berriztarra, prentsan ere kolaboratzen handa hemen dabilena, Danel Esarriguarte, idazle eta itzultzaile elgoibartarra, Erraktusekin batera eta bestera dabilena, prentsan kolaboratzen duena, eta Joseba Lenoir, musikari, aparretan dabilen musikari beratarra. Zuek ere bukaeran galderak egiteko aukera izango duzue, beti ere transmisioaren eta erreleboaren inguruan, hau delako mai inguru honen gaia, eta pixkat gai hori zentratzen hasteko edo nunbaitetik heldu behar zaiolako, galdetu nahi nizueke zer eta nola nundik jaso duzuen zuek, bakit kasuistika ezberdinak dituzuela, adibidez Josebaren ama berako musika eskolako sortzailetako badela, Mirenen aita denok ezagutzen dugun bersolaria, zuen kasuan ez dakit, esperientzi ezberdinak, batzuek etxektik baukazue transmisio bat, bestek ez hain ezaguna igual. Bueno, Joseba, adibidez. Bai, bueno, nik lehendabiziko kontaktua musikakin eta bai, hori izan zen nire ama izan da, bada musikaria, izan da berako musika eskolako sortzailea, irakasle urte batzutan ere bai, gero berako ikastolako musika irakaslea da. Orduan, hortik bai jaso dutela lehendabiziko kontaktua izan zen, hori zalantzarik gabe. Eta, hori dela eta hasi nintzen txistuarekin. Eta gero, bidea joan da aldatzen pixko bat, eta hori etxean hasi zena, gero zabaldu dut gehien bat kalean, lagunen bitartez, eta gu gazteak ginenean, gu baino helduagoak ziren beratar musikarien bidez, ere hor jaso dugu hori, errelebo antzeko bat, baina erreleboarena nik ez dut argi ikusten errelebo bezala baizik, eta daude elkar banatzeak, trukatze batzuk, eta nik ez dut hartu inoren erreleboa eta utzi norbait errelebo hori gabe. Orduan da zerbait bizirik dagoena oraindik nire kasuan behintzat. Danele? Nire kasuan ez daukat, nire gurasoek ez daukate bereziki loturarik literaturarekin. Bai, ez daukate. Esan nahi dut, ez diate kontrakotasunik islatu edo agertu, baina ez diate bereziki horretara bultzatu, eta egia da nik oso berandu pentsatu nuela ondo ematez hitzea dela idaztea. Ez ondo ematez hitzea dela idaztea, baina idaz nuela liburu bat atera eta horrela. Egia esan zentzu horretan iruditzen zait badagoela gabezi bat, zenik ikastolatik igual jaso dute euskal kulturarekiko grina gehien edo hortik iritsi zait etxetik baino gehiago. Baina iruditzen zait sormenera pasatzerako hori ez dakite erreleboa ote den edo ez, baina sormenera pasatzeko parte hori ez du jaso hainbeste eskolan. Orduan
sortu zitzaidan egia esan, irakurtzalean naizelako eta gero hori ondo ematen zitzaidalako, baina errelebo bat jaso ez dut sentitzen jaso dudanik, eta hartzearena bai pixka bat aipatu ditugun amuekin eta horrela, nik uste dut bai dela beharrezkoa zuk ikustea zure burua gai eta gogoa dukazuela horrelako zerbait egiteko. Zer, bestela inorok ez diru esaten. Gainera esaten baldin badizute ere, zue gazteok idatzi behar duzuenari, kasi ematik gogoa esateko, ez, orain ez idatzeko. Esan nahi dut, pixka bat bai atara behala norbere gogoetatik eta norbere funtsetik. Ez dakit pixka bat urrundu nahi zen, edo ez? Miren? Arratsaldeon. Bueno, nik gehienoke dakizuen moduan, aitaren gandik jaso dute bertsolaritza, baina amaren gandik ere bai, bien gandik, aitaren gandik jaso dut lehenengo kontaktu hori, bertsolariak ikusi ditut etxean txiki-txikitatik, bera ikusi dute oholtzan, baina aldi berean ama izan da nirekin kantatzen, kotxean, etxean, ohean, ordu pila bat egin dituena, orduan jaso dut hori bien gandik, bertsolaritza eta kantagintzaren tradizio hori esango nuke ez. Eta gero plazara salto egin dudanean, jaso dut tradizio hori eraldatzeko edo horrekin apurtzeko gogoa ere bai ez. Nire bertxokideen gandik, ni baino belaunaldi bat aurrerago daudenen gandik eta nire parekideak direnen gandik. Eta Josebak esan duenarekin oso ados, Danelek ere aipatu du, nik ere ez du sentitzen inoren erreleboa hartu dudanik, ez? Igual, askotan erabiltzen den metafora da testiguarena, ez? Testigua ematen dio batek besteari, eta pasa duen horrek ja alde egiten du, eta korrika besteak jarraitzen du. Ni gehiago sentitzen dut, ni bertso mundura iritsi nintzenean eskua eman zidatela, hainbat esku luzatu zizkidatela, eta batzuk hor jarraitzen dutela, kor horretan. Eta nik ere, nire ikaslei hori da egiten saiatzen naizena, ez? Eskua eman, etorri daitezela, baina guk ere hor jarraitzen dugula adierazita. Bueno, ez dakit nik etxetik, baina gehiago esango nuke nire ingurutik giro bat zegoen, ez? Eta uste dut esaterako funtsezkoak direla eskola komunitate, ez dakit nola esan, trinkoak edo dinamikoak, ez? Eta hori da Iruñan udal ikastola zena eta gaur egun eredu publikoaren inguruan zegoen giro hori, ez? Eta giro hori zen, asteazkenetan sarritan antzerkiak zeudela, euskara, zumentzat, baina, baita ere, lehen hezkuntzan zeundenetik, joatera zinela garaiko Nafarroko bertsolaritza txapelketetara, zirela Gaiarre antzokian eta iaia inorezen joaten finalera ere, ez? Edo sustatzen zen baita ere, jendea musika jakitze zala, kirola sustatzen zen maila berean, eta esate du kirola, ze adibidez nahiko talde honak atera ziren saskibaloian, baina baita eskupilotan, pinponean, ez? Segurazki hain trinkoa ez den eskola komunitate batean, non bakarrik eta bereziki kanpotik sustatzen den futbola, esaterako ez, dela askotan jolastokietan jende parte hartzaile gutxien dituen kiroletako bat, ezen sortuko hor jendea inkietude daukana, ez? Bestea, nik uste gehiago dela, ezakit nola esan, kasualitatea ez dena da, esaterako guk urtero eskolan parte hartzen genuena denok udalaren literatura lehiaketetan. Eta harrigarria da Iruñan, ze ikusten duzu udalak antolatzen dituen lehiaketetan, eta urtero dira iaia sari guztiak 3, 4, 5 ikastetxerenak, ez? Eta hori da, eskola komunitate badagolako, irakasle batzu daude, guraso batzu daude, interesa daukatenak, haien seme alabek, ezakit, fizikoki norabaiteko, ezakit, interes batzuk izatea, kirolan ikuste dituztenak, sensibilidadeari begira ere bai, ez? Eta nik asko lotuko nuke horrekin. Gehienak aipatu duzue, ez daukazuela austura sensaziorik, erlebo bat hartu duzuela eta eskua ematen diezuela datozen belaunaldiei, oso diskurso txintxoak eta segurazko egiatiak. Aita hiltzearena, zer da, mito bat? Nik ez nuen adiratzen nahi ez dudanik hautsi, esan nahi dudana da, pixka bat erleboaren kontuarekin, nik uste dut, atara behar lazu gandik ez dadileagon paternalismo zera hori, baina erreleboa zeinek ematen du kasu honetan, ze
literaturaren kasuan behintzat, Saizar Betoriak atera du liburu bat orain, jarraitzen dute eta hori daukate itzal bat gainera oso luzea, eta merezia, hori bakoitzari baitza dago, ez diot utzi behar diotenik, baina nik uste dut bai egon dela nire kasuan behintzat austura, batzuan jarraipen bat igual bai, baina austura nahiko handi bat. Kontziente bat? Igual gehiago gizartearekiko austura kontziente bat, eta gero literaturan gertatzen da baita ere gizartean isla bat badagoelako. Ez nuen hautsi nahi ez dakiz zeinen ereduarekin literaturan, baina bai eredu nagusiago batekin gizartean eta ondorioz. Bai, gerora ezagutu nuen ere bai euskal kultura pixka bat, eta orduan igual gauza batzuen bai iruditzei eta hausteko modukoa, baina lehenago, sartu baino lehenago ez gehiago zen gizarteko aje batzuen kontra banukan horrelako kontra nagoen, besterik gabe, baina, bai. Zuk edoi hori sentitu duzu literaturatik ere? Txantxetan, behin irrati tertulia batean, Euskal Herri irratian, Inigo Astizekin komentatu genuen nola batzutan Euskal Literaturan dagoen kontrakoa, ez dutela seme alabek aitain nahi, baizik eta aitakin nahi dituela seme alabak. Olako, ez? Bueno, jarriko ditutei buruan injerto batzuk eta eman dezagan gazteagoa, edo ez, olako gaztea naiz, ez, kontzertutara noa, eta drogak hartzen ditut, ez, pixka bat, nerabei irakurtarazten zaien literatura hori, helduen literatura irakur dezaketenean, baina utzi nahi ez zaienean, eta orduan ematen zaie, drogei buruzko gauza horiek, ez. Eta, nik uste hori badagoela, aldi berean badago jendea oso eskuzabala, esan nahi dut, segituan bidea errazten dizuna, ez. Ez dakit maila horretan egin daitezken, beste literatura batzuetako, ez dakit, orokortze horiek, ez, gurasoekin Aiton Amonen kontra, edo Aiton Amonekin gurasoen kontra, ez dakit hori hain errez ikus daiteken, ze berez betetzen diren espazio berriak ez ziren existitzen. Nik ez dut uste Daniel orain betetzen ari den espazio hori, norbaiti kendu dionik, ez? Uste dut berak asmatu duela hain batean, bere inquietudengatik eta bar, ez? Eta uste dut, ahots horrek, klaro, gertatzen dena hartzen duzula, existitzen den espazioaren parte bat, baina parte hori zehazki. Zaila zait ikustea hor norbait, beste norbaiten, ez, espazioa betetzen ari dela, ez? Bersolaritzan ematen da hori, miren? Bai. Nire kasuan justo adibidea, zu jarri duzun adibidea ere, baina, bestentzat bezain adierazgarria da, ez? Aita hiltzearena, aitak pluralean esan dezagun, ez? Nik personalki, ni bertzotan hasi nintzenean, kasualitatez edo ez, saio gehienak aitarekin egiten nituen espektakuloa zelako ikustea amuriza, abade oia, alabarekin eta bertzotan. Orduan, ni bertzotan irten nintzen plazara bere komplementu moduan eta bere komplementuaren diskurtzoarekin. Bai, berarekin eta bai, ni baino belaunaldi bat gorago hor zeuden egin, ez? Hor zuek barne, zen eukaten diskurso bat, kantaera bat, eta gu gazteok egokitzen gara horretara, ez? Orduan, nik uste dut gehiago dela aitak hiltzea baino, norbere izate bat edo norbere parte bat hiltzea, ez? Nik hildut, kasu honetan, komplementuaren diskurtsoa beste bat berria neurea egiteko. Bai uste dut, bertsolaritzaren kasuan, erreleboaren kontua, bertsolaritzan eta literaturan eta musikan ere bai, oso demokratikoa dela. Bertsolaritzan bereziki zergatik erreleboa ematen duena ez dalako bertxotan dabilena, baizik publikoa bera. Publikoak deitzen dio bateri edo besteari bestela, ez ginateke mugituko eta asko ez lirateke mugituko dauden lekutik publikoak eragiten du zirkuitoan aldaketa hori. Joseba, nik ezakit aitak hiltzen edo ez hiltzen, baina ez diazu ukatuko, beran zaudeten, atera zareten musikari gehienak, pasta berezi bateko musikariak zaretenik, eta hola ere hil dituzue beste aita batzuk. Ez dakit, bai, hori da beti berako musikari eta solasten denean beti aipatzen den zerbait, eta nik inoiz ez dut asmatzen ongin ondik ateri erantzunarekin.
Eta baita egia da, nik bai sentitzen dudala pixko bat, jaso dudala nola bait, berako musikarien gandik relebo bat. Hori lehen aipatu dudan bezala, gazte ginenean, 16-18 urtetan hasi ginenean, salseatzen pixko bat gitarrekin, izan genuen gure aitzinetik zeuden lagun batzuk, izan genituen hor, bidea irekitzen edo bide berriak erakusten, eta nera berean relebo bat jaso dudala sentitzen dut, baina ez dut sentitzen inoren lekua hartu dugunik eta inor hil dugunik uste dut. Eta pensatu nahi dut horrela izanen dela urtetan gainera dela hori gauza bat, askoz transizio luzeago bat, eta elkarrekin koinzidituko dugula eta eginen ditugula lanak, gero norberak erabakitzen duenean utziko du lekua bertzeentzat eta jarraitu behar duela jarraituko du. Ez dakit konturatu zareten, orain arte galderak egin dizkizuet idazle bezala, bertsolari bezala, musikari bezala, eta hemen transmisioaz eta erreleboaz ari garela, nik sentipen personal bat daukat, adibidez, berso eskolan bersoak irakasten direla. Eta literaturaz oso gutxi hitz egiten dela, eta musikaz oso gutxi. Ikusten dut musika eskoletan bersoaz gutxi hitz egiten dela, eta literaturaz are gutxiago. Literatura eskoletan berdintxu. Nondik dator arloen arteko pareta zurrun hauek jarri beharra, horrek ez dute dio kalte egiten transmisio mota bati, ez dute du zailtzen ere erreleboak hartzea, nahi duen hasita, ez dakit. Ni hasitzarenean galdera egiten uste nuen beste leku batera joango zinela. Eta da, ez dakit bestea, baina ni ez naizela bizi idazteaz. Ni bizit naiz taberna batean lan egiteaz eta liburu denda batean lan egiteaz, ez? Alegia, literaturaren historian oroar estatistikoki gertatu dena. Literatura idatzi duen jendea normalki beste goi bide batzuk izan ditu, edo idazlea izan da, baina oso zentzu zabalean, ez? Dakit, Igor Elortzaren Twitterrean uste dut jartzen duela worker, ez? Horrela, hitzaren bidez lan egiten duen hori edo, ez? Horrelako zerbait, ez? Uste nuen hori izango zela galdera, baina uste dut baietz, uste dut hezkuntza txar bat dela espezializatzen dena. Hau da, denbora galtzeko gogorik ez daukana. Osea, matematika irakasle on bat da, esplikatzen dizuna, ez dakiz ze prozesu eman zela, ez dakiz ze gizartean, ez dakiz ze arazo konpondu nahi zutelako. Eta orduan iritsi zirela baliabide horretara, ez? Eta segurazki musika, esaterako biolin irakasle bat, historiaz ez dakiena, artea inporta ez zaiona oro har, eta bere helburua zuke afinatua jotzea, ez dakit nor jotzen duen bezala, hori aurki makinek ordezkatuko dute. Ikus dakizu makinan, afinatzen ari zaren, ez? Ze portzentaietan eta oso modu exhaustiboan, ez? Irakasle batek eman behar dizuna da, jakiteko grina, eta alik eta zabaltasun handiena. Nik adibidez eduki nuen biolin irakasle bat, Nafarroko Herriberako jendeari, Sarasateren Euskal Kapritxoa joarazten ziona, eta esaten zion, baina, hau egin aurretik erakutsi behar dizu pixka bat sortziko bat dantzatzen, ze bestela, ez? Egia da, zu jo nahi bali maduzu sortziko bat, jakin marko duzu sortziko bat zer den, eta zure gorputza nola dagoen sortziko bat dantzatzen duenean, ez? Baina ez da ematen hori gaur egun, transmisioan, eta zergatik? Ez dakit, nik uste irakasle honek, nik tamalez oso berandu izan nuen nire matematikako lehenengo irakasle hona, baina hori da egiten zuena. Nik uste dut, hori gertatzen da, eta egon beharko zen disiplina desberdinen artean interakzio askoz gehiago, ze hori baino gauza sanoa horik, ez dakit, hori baino gauza beharratxa horik, ez dago, baina uste dut arazoa dela oraindikan grabeagoa errateko modu batean, ze musikaren munduan bakarrik musika kontutan hartuta ere, musikariek ez du elkar lanera eta elkar trukaketa horretarako astirik hartzen, ja ez disiplina berriak nesteko. Eta nik ezak zergatik izaten alden, sensazioa dut, ibiltzen garela ritmo azkarregi batean gauzak egiten, eta denbora guztian eskatzen zaizkigu
emaitzak eta gauza bukatuak, eta orduan ibiltzen gara, hori, astirik gabe deusetarako. Eta inkluso eskatzen digutenean bertze musikari batzuekin eta bar elkarlanean aritzeko izaten da bakoitzak prestatzen du alduen moduan bere etxean prestatu behar duena, eta gero haietzen da azken emaitza hori eskatzen dizuten eguna, eta orduan elkartzen zara igual lehendabiziko aldiz edo bigarren aldiz bertze musikari horiekin. Orduan hortik hasita uste dut badagoela disiplinak nahastera, badagoela kristoren lana oraindik egiteko. Bai, ez da, ni, ados nago esan dituzten gauzekin, eta nire oso aberasgarri iruditzen zait. Egia musikarekin adibez badauka dela harreman interesagatik, gustatzen zaidalako. Eta orduan, eta akaso etxean igual bai musika gai entzun dugulako, eta diot, liburuak nire gurasoek liburuak irakurri baino eta barre, baina bai, oso aberasgarri da, eta igual bai gehituko nuke eako poesia egunetan adibidez Maialen Lujanbiok eman zuela hitzaldi bat, eta berak aipatu zen bertsolaritzan bai egin dela, bai igarri dela literaturaren eragina. Eta bai ez dakit idazleek asko entzuten duten musika edo artearekin, arte bisualekin edo bertsolaritzarekin harreman asko daukaten, baina iruditzen zait justo literatura eta normalean badela beste arteetan asko aintzat hartzen den zerbait. Tokatzen zait ezagutzea jendea artista dena eta erreferentzia dauzkatenak filosofiakoak edo literaturakoak. Orduan, iruditzen zait Euskal Herrian igual idazleok bai egin beharko genukela edo nik neukin beharko nukela ahalegin bat, badibez bertsolaritzara hurbiltzeko hain gertuko izateagatik, musika egiten dut afizioagatik, eta listo, baina bertsolaritzan akaso gauzatzu baitu baden ditzakela interesgarria gaina, zubi bat izateko idazketa lan itxi eta etxe barruko eta individualetik beste gauza kolektiboago baterako. Eta uste bertsolaria gainera lan zugai batu duzun hori musikariek zuen artean ez duzuela hainbeste kontakturik eta dukitzen, karo, bertsolarien kasuan oso diferentea da, ez? Bai. Ni lehen esan dut, ez? Bertsolaritzan jaso dudala tradizioa eta jaso dudala tradizioa apurtzeko edo eraldatzeko gogoa ere bai. Gure kasuan adibidez, nik bizi izan dudan bertso eskola eredua, eta orain hala da, ez? Beste askotan ere, hori zen, ez? Doinu zaharrak, bertso zaharrak ikasi, launak eman eta bertzotan egin, eta benga, eta dale. Eta uste dut hor dagoen akats bat dela, umeekin ari garenean, kontutan izan behar dugula, hor dauden umeak ez direla denak bertsolariak izango, eta estatuz denak bertso eskolara bertsolariak izateko, ez? Horre hongo dira batzuk, bai, nahiko dutenak bertzotan egin, beste batzuk igual aurkezle izango dira, beste batzuk besterik gabe daude lagunekin daudelako, orduan uste dut txipaldaketa hori badagoela, ez? Bertso eskolak ez direla izan behar, nire ustez behintzat, bertsolariak bakarrik ezteko gauza bat. Horren arabera, herri bakoitzaren arabera, oso egoera desberdina daude, ez? Ni nire kasuan berrizko bertso eskolan naiz irakasle, orduan uste dut gure herrian eta beste askotan helburu nagusia umei euskara ematea dela. Lehenik eta behin euskara, orduan euskara eman daiteke ipuinak irakurriz, eman daiteke kanta kantatuz, eta nola ez bertsoaren bidez ere bai. Baina nik uste dut lehenengo helburua hori dela, bat euskara ematea, bigarrena beraiei adin horretan, ez, 12, 13, 14 urterekin oso gauza inpopularra egiten dute, ez, bertzotan egitea, bertzo eskolara joatea, orduan beraiei talde sentipen bat ematea, ez, esan dudana, bai kantaren, literaturaren, zein bertsoaren bidez, eta orduan bertsoa, kasu hortan uste dut gehiago, bitarteko moduan ulertzen dut nik behintzat, helburu moduan baino, ez, hor batzuk izango dira bertsolariak, eta beste batzuk euskaltzaleak. Galdetu nahi niztueke, banan, zuen ustez, zuek euskal kultura deitzen den plaza handi honetan, nun kokatzen duzuen zure burua, edo zer zareten, nola sentitzen zareten, zuek betetzen duzuen papera, zuen autuz betetzen duzuen, edo bestek bete arazten dizueten. Joseba? Nik ez dut bat ere argi zein den nire lekua, oraindikan. Eta
ez dakit leku bat baduten, eta hori ezin den, eta jakiten aldut, pixko bat zer leku nahiko nuken bete, baina ez dakit noizbait aietuko nahi zen, bada azteko punto bat dintzat. Ez dakit musikari bezala nahiko nuke izatea eszenak eta generoak eta bar gainditzen dituen leku bat, eta ekarpen berri batzuk ekarriko dizkionak euskal kantu gintzari edo horrelako zerbait. Baina egia erran ez dut bat ere argi non nagon, eta ez dakit nik bakarleri bezala bainera egin dudan bidea oraindik txikia da. Eta ez dakit noraino aietzen den, zenbaterainoko harreta jartzen zaion, ez dakit ongi nora erantzun hori. Inporta zaizun zerbait da hori? Adibidez ez dakizula zenbat harreta jartzen zaion, ez dakizula gehiegi nun zauden? Ez da askoz gehiago konzentratzen naiz abesti eta diska ahalik eta hoberenak egiten, eta bertze edo zertan, ez da gauza bat arduratzen nagoena pila bat. Bai, noizbenka egiten duzu hausnarketa eta pensatzen duzu ze ari oten naiz egiten, eta aietuko zaio hau, noizbenka bai, jasatzen duzu erantzunen bat, baina ezakit, oraindik goiz egidan erustez jakiteko nondik nabilen. Zur danere irakurri dizut zer ari ote naiz egiten hori, zure buruari pausatu diozula galdera hori, ez? Azkar xamar ematen zaizula ikusgarritasun bat, hartzen zaizkizula alde guztietatik deika, eta hor sartzen zarela zurrunbilo batean, ez dakizuna oso ongi nola kudeatzen den, edo horrek. Bai, niretzat izan da kezka bat nahiko potoloa, eta bai, batez ere oso bat batean ikusgarritasun asko eduki dudala, sentitu dudalako, eta egin batean gauza batzuk gustatzen zaizkite, baina, espazio publikoan toki bat eukitzeak erantzukizun bat dakar, gero nik uste nezaken oso pertsona irekian egizela eta feminidadearen gauza batzuk oso gainditutan euskala, baina gero beste gauza da publikoki ematen duzunean errealidade baterako pausoa, ateratzen dira hor mamu eta kontu batzuk, eta autoexigentzia, gehiagizko autoexigentzia, edo egitea gauzak baina pentsatu gabe, eta orduan bai eman dizkio buelta batzuk. Idatzi nuenetik hori onera gustorago nago. Bai iruditzen zait, ez da ipini didatela, baina ateratzen duzu gauza bat berria, eta jendeari esperantza ematen dio, baina diferentea da, eta orduan baia badirudi ondo datorkien, eskaba delako, ez dakizer bat abestea, eta orduan badirudi zen hori bakarrik dagoela. Orduan nik uste dut alare kanpokoengan fokua baino jarri behazula zure ardatza zuregan, eta zuk esan zer egin nahi duzun, eta nire helburua da egitea nahi ditudan gauzak. Ematen duela oso gauza erreza dela, baina ez onartzea gauzak konpromisoagatik edo dana dalakoagatik. Nahi dudalako nik edo beste pertsona hori eskatzen dianari errespetu asko didalako edo favore bat nahi didalako egin edo dana dalakoagatik, baina hausnartu gabe sartzea erabakiak. Eta orduan zentzurretan lehengo ikasturtean egin dituen gauza batzuekin ez naiz damutzen, baina ziurazki orain eskainiko balizki bate ez dituzke egingo. Miren buruarekin baietz esaten ikuste zaitut. Bai, ni oso identifikauta sentitzen az Danelek esaten dauenarekin, ez? Gauetik goizera, plazara salto egitea baino, botatzen zaituzte horre lehoien eta gladiadoren eta terren horretara, ez zarenean bat ere aritua horretan eta ez dakizunean, ez da? Eta orduan, nik orain askotan egiten diote galdera bat nire buruari, ez? Nonbaitera noanean kantatzen, eta da, zergati deitu didate niri, deitu didate neska naizelako, ideologia politiko jakin badaukadalako, adin jakin badaukadalako, bizkaitarra naizelako, aitaren alaba naizelako, arrazoi guzti horiengatik deitu izan didate niri saioetara, eta orduan, hasten zarenean, Danelek esan duena, utzetik pasatzen zara, agertzen zara plazaren erdian, eta zuk ez daukazu jantzirik, eskuturik,
horre mugitzeko, ez? Orduan, ingurukoek zugan ikusten duten horrekin, sortzen da zure irudi bat. Orduan, aukera bat da, irudi horrek sortu duten zurea ere bada jakina, baina besteek ez dituzten espektatiba horien barruan, zuk ere eratzen duzu zeure personajetxoa eta horri inertzia batzuk sortzen dira, ez? Batzuk inertzia horien barruan jarraitzen dute eta beste batzuk, azten gara deseroso sentitzen horren barruan eta hor dator momentua, lehen esan duguna, ez? Mostekoa, norbere buruarekin, aitekin eta izateko garena eta nahi duguna egiteko eta esateko. Edoi? Nik uste dut hor badagoela galdera ikur handi bat, ez? Eta pixka bat artea daukan inmanentzia hori, ez? Marxek esaten zuena ekonomian erabiltzen zituenean arteko adibideak, ez? Ez dakit, John Coltrane existitu arte ez da existitzen John Coltraneen entzulea, ez? Baina adibidez Josebarekin oso garbi daukat. Josebak egin du kanta bat, bihurtu dena gaur egun gehien ikusten den euskarazko telebista saioko sintonia. Dela Hiru Damatxoren sintonia bat, azten dena lasai, bukatzen dena crescendo batekin, eta hori da, gehien ikusi esan nahi dut, feedback gehiena, ez? Ez dakite, euskaratik urrun dagoena etortzen zaizula esan ez, ostra, entzun duzu, ez dakit, Beñatik Asoik esan duena kooperatiben inguruan, ez? Ez dut uste, ez? Kanta hori egingo zuenean berak, helburu sozial hori izango zuen, ez? Eta batean bihurtzen zara, hori, ez? Hori da puntuetako bat. Galdera berez nahiko onanista da, eta erabiliko dut lagun baten metafora, duela urte batzuk egon ziren greba orokorrasko Euskal Herrian, eta bueno, ni garaian Gasteizen bizi nintzen, eta orduan ertzaintza ezagutu nuenik, hemen 8 urte eta gero, lehenago ezagutzen duen Polizia Nazional, eta esate zuen, klaro, zalantza daukan ertzain batek da furgoitik aterala ez. Ateratzen denean, ja da asako, ez? Orduan, gogoeta guztia gertatu behar da lehenago, ez? Ze gero ja, igual ez dago ez da furgona, ez que igual furgonak alde egin du, taxi batek bezala, eta hor zaudezu bakarrik, eta gerta daiteke edo zer gauza, ez? Hori bai, nik uste gero, helburua daukala frankotiratzaile horrek jarraitu nahi badu dagoen lekuan, eta ez kaskoa gutzi biluztu eta, bueno, jende masara, ez? Jende masarekin bat egin, helburua da ikustea, ja, funtzio sozial bat daukazun, ez? Eta hori da askotan ikusten dena, ez? Eta da, zuk ez bauzu foro horretan parte hartzen, ez da egongo zerbitzari bat ere iritzia ematen musika klasikoari buruz. Eta hori oso fuertea da, ze da musulmana bezala, Frantzian bakarrik gonbidatzen direla, atentatua daudenean, edo buruko zapiari buruz hitz egin behar denean. Musulmanak ez dira gonbidatzen literaturari buruz hitz egitera, edo ekonomiari buruz hitz egitera. Eta hori da nik uste buruan eduki behar den zerbait, ez? Orduan, norbait esango duena demagune Davideetan Frantziako alderdi sozialistak daukala migrazio politika dela fronte nazionalaren berdina? Bueno, baldin badago, plantea diezaiokezu zure buruari ez joatea. Ez baldin badago, joan bazaret, esan behar duzu. Bestela, jendea gongo da errepikatzen Figarok eta Lemondek esaten duena Hego Euskal Herriko edabideetan, ez? Eta nik uste dut hori dela, funtzioa ez galdetuta, hori da, eta norberak izango du bere ekarpena, sensibilidade, bere terrenotik, ez? Baina nik nire burari esaten didanean utzi beharko nioke zutabeago egiteari, ze ez daukate zer gehiago esateko edo sola saldi honetan, jazta. Esan zen ezakena esan duzu, ez? Eta esaten duzuenan, agian ez. Ze bestela hau ez da esango, edo, ez? Nik galdera badaukate doientzat. Ez, ados nao, baina zuretzako ez da problematikoa izan ateratzea plazara, akaso? Ja zaude, osea, ez? Ja, ez dakit. Nik ez nuen pentsatu plazan sartzen, osea, esan edut, Nik ere ez nuen, bosturterekin ari zarenean eskolan ipuinak egiten, eta... Bai, baina niretzako ez dira dimensio diferenteak hor daude, baina orain dela 4 urte nola etorren nintzen Durangora, eta orain etorren izenean jasotzen dudan giza kontaktua oso diferentea da. Zerbait aldatzen da, eta zuk hartzen duzu toki bat. Ados nagoela funtzioaren kontuarekin, baina iruditzait badagoela bai beste nola egotearen parte bat ere badela niretzako behintzat emakume bezala ezia eta bar egon dela txoke oso handi bat. Baina, segurazki baita ere, zuk irudikatzen zenuenean ez zelako gero, ez? Furgonatik kanpora zegoen hori, ez? Ez. Ze zuk buruan daukazuna,
Ni gogoan daukat, onanismo pixkat egiteatik, nire Euskal Herri Erratitik esan ziatenean, etorri egin zerbait, idatzi duzu zerbait, eta orduan hasi nintzen poema bat idazten, eta egun batean zenuzkan egun poema, horrez zegoen inolako, hori da, irrati lokal bat, interneten aurreko garai batean, ez daukana inolako trascendentziarik, ez? Orduan, egiten zuez, eta momentu batean ja ez zaudeia kanpoan. Bueno, hori da. Bai. Baina zuri kanporatze horrek ez dizula inungo arazori sortu. Ez que bizigara garai batean, esan edo, sare sozialen garaian, autoridadeko ahotsak hainbeste aldatu dira, ez duala inargi ikusten ere kanpoa eta barrua, ez da inoiz hainbeste idatzi. Orduan, ikusten duzu jendean, ikadiz ikusten dut, Nafarroan, Iruñarrian kotxe egintzan lan egiten duena, eta sare soziali buruz astakeria asko esaten dira, baina segurazki existituko ez balitz Facebook, ez lituzkete gogo eta horiek egingo politikari buruz. Zer egongo lirateke gutuna bidaltzen egunkarietara? Eta ordea, egun edo dedikatzen diote beraien denboraren parte bat, aktualidadeko saioak ikusi, iritzi bat jarri, eta ez da jende bereziki politizatua, ez? Eta orduan, jende horrek, demagun, audientzia baldin bada Facebookeko atxegin dut, bueno, hori dira, vamos, estarra dira, ez? Dira beraien komunitateen baitan, iritzia sortzen duen jendea da, ez? Edo kanta bat gomendatu eta ez dakizen bat jendek entzuten du, ez? Boz goraioa dira, ez? Aipatu duzulen gaur egun Iruda Matxoren Gure Bazka zela feedback gehien jasotzen duen telebista programa edo programa. Programa hortan, orain dela aste batzuk, Beñat Sarasolak esan zuen euskal kultura ez ote zegoen fase konservadorean murgilduta edo fase hortan, ez? Zuek Beñaten belaunaldi kideak zarete, gutxi gehiago. Ados zaudete horrekin, antzera ikuste dituzue gauzak, miren, hasteko, behingoz. Bai. Niri azten garenean euskal kultura eta oso zaila egiten zaite orokortzea eta uste dudalako euskal kulturaz eztabaidatzen hasiko bagina zer den ere, seguramente ez ginakela argi egongo, ez? Orain hemen gaude, orduan euskal kultura esaten dugu eta pentsatzen dugu ze aurrerakoia den Durangoko azoka, zenbat ahots berri dauden, zenbat transgresio dagoen karpa honen barruan, baina gero, ez dakit, gero pizten dugu ETB edo gero nik joaten naiz nire auzoko jaietara eta badak izain izaten den hango egitaragoa, ez? Orduan, euskal kulturari buruz orokorrean zaila egiten zaite orokortzea esatea baden edo ez den. Nik bertsolaritzatik abiatuta, bai esango nuke bertsolaritza erreferentea eta aintzat hartua izan da askotan eta goraipatu zaiona da, tradizio, ez? Tradiziotik dakargun guztia, nola mantentzen den hain ohitura zarra, ahotsak bakarrik, euskeraz egiten dena, eta aldi berean, azken aldian esaten dena, ez? Horre agertzen ari direla diskurtso berri pila bat, formato berri pila bat, nik uste dut bai bertsolaritza eta bai euskal kultura esango nuke itxitasunetik behar bada zentzu askotan hurbilago daudela irekitasunetik baina asko ari direla irekitzen bestela ez ginatekelako egongo gauden lekuan. Bertsolaritza eraldatu izan ez balitz eta jarraitu izan balu duela 50 urteko moduan ere ez genuke eukiko gaur daukaguna eta uste dut orokorrean kulturarekin ere bestain beste. Joseba? Bai, ni ere ados nago, pixko bat, nire ustez bai euskal kultura jarraitzen du nahiko konservadorea izaten, eta baita iruditzen zait, bai, beti dagoela hori, pixko bat mugetatik ateri nahi duen jendia, baina uste dut ez dela aski. Eta gainera kontutan izan eta behintzat musikaren nire esperientziaren arabera Euskal Herrian dagoen publikoa gara herri hain txikia eta kulturgintza jarraitzen duen jendea oraindik askoz gutxiago gara. Orduan euskaraz sortzen denak beti badu jarraipen minimo bat kulturgintza jarraitzen duen talde horren aldetik eta
uste dute berdindula zer egiten duzun, egiten alduzu ohiko beti egin izan den rock taldea parametro horietara lotuta edo egiten alduzu Kristoren marzianada eta izan behar duzu beti hasiera batean izan behar duzu publiko bat, orduan pena da ere ez dugula aukera hori gehiago probesten eta arrisku gehiago hartzen. Normalean iruditzen zait arrisku gutxi hartzen ditugula. Zuri, Danele, ala iruditzen zaizu arriskurik ez dela hartzen edo gutxi hartzen dela? Ez dakit, petzaten hori edo irigatuko zen igaz. Ez, orokorrean gutxi, gizartea orokorran esango nuke iruditzei bereziki orain nahiko fase konservadorean dagoela eta bestela hauteskunde emaitz eta barrei begiratzea besterik ez dago, baina azken aldikoei eta gainera krisi zera artean garaietan normalean jendeak erabai segurtasuna nahi du eta segurtasuna lotzen dugu konservadorismoarekin. Eta orduan iruditzait fase konservadorea dela orokorran gizartea, fase nahiko konservadorean dagoela, kultura ondorioz ere nahiz eta zaila iruditzen zaidan hori egitea, hori neurtzea, baina baita ere iruditzen zait, ni behintzat, ni orain dela 10 urte, 16 urte nituenean, baino askoz radikalagoa naizela uste dut orduan, hobetu dut niretzako. Espero nuenean neukiko nuela horrelako ongizat estatu bat zain eta abar, ziurazki ez nintzen hain gauza batzuekin hain gogorra, edo ez nizkien gauza batzuekin beste buelte eman, eta gaur egun askoz gehiago ematen dizkiet, orduan, iruditzen zait ezagutzen ditudan ni baino 5 urte gazteagoak eta 18-20 bueltan ere badaukatela gatozen tokitik gatoz, eta toki konservadorea da, eta toki konservadorean bizi gara, baina bai uste dut badagoela ahalegin bat, orduan, baina hori neurtzea benetan zaila egiten zait, zenbat arrisku hartzen dira eta zenbat ez. Bai. Zuek hartu dituzu arriskuak, aldaketa nahia biztan da izenare ala jarri zenioten, ez? Katakrak, ez? Bai, pixkat, ez dakit paradogikoa den, ez? Baina zentzu horretan ikustea gaur egun Nafarroa garaia nola dagoen, Iruña gaztetxe bat daukala joan den larun batetik, gaztetxe horren okupazioaren soinu banda izan dela brass band bat, eta hau uste dut zentrala dela. Ze brass bandak dira talde batzuk, txarangak bezala hemen, edo txistulariak, ez? Kalean daudenak, entzuleen mailan, nazten dira entzuleekin, lehengoan adibidez, ez? Jotzen ari ziren kanta bat, baina jendeari zen esaten herri bat gaztetxe bat. Eta hori ez dago amplifikatua, esan nahi dut ez du Garoña behar funtzionatzeko. Eta orduan, jendearen oioa daude musikarien gainetik. Eta musikaria ez dago parean eta goian, dago zure artean, ez? Eta musikaria egon behar da adi, zeintzu diren ingurukoen nahiak, ez? Eta hori nik Iruñerrian azken hilabetetan izan dugun prozesu ederrenetako bat, izan da Iruña nola ditu zena, jaialdi bat egin genuen Iruña After Barzina, justo hauteskunden urrengo hauteskundeetan, eta helburua zen musika beltza, eta aski da, ezin dugu, hau da Jon Celestinoren ideia bat, Broken Brothers Brass Bandeko trompeta jotzailearena, ezin dugu beste belaunaldi bat galdu punk rocka egiten, edo ska punk. Eta oso garbi zergatik, ze horrek berez, dauzkatasun batzuk, ez dutena gehiagorak ematen, hori izan zen 80ko hamarkadan, ez? Duela 25 urte bukatu behar zen gauza bat da, ez? Gero torri zen 80ko hamarkada, izan dela segurazki euskal musikan egon den interesgarriena, eta ordea, jendea pasatzen da hamarkada horretatik existitu izan ez baliz bezala, ez? Eta edo zein kasutan, egiten zenuen galderarekin, klaro, Katakrak da pixka bat, lehenengo novela grafiko hori Argentinan ateramen zen horretan esaten dena, ez? Etorkizuneko heroia edo heroia bakarri da posible kolektiboa bada, ez? Eta hori kulturan orain arte horrela izan da, esan nahi dut, adibide interesgarri eta eskatzaileak, ez dira inoiz izan pertsona baten okurrentzia edo pertsona bat beste batzuko ordainduz aurrera atera direnak, izan dira beti oso hori, ez dut esango horizontalak, ze hori ez da existitzen, baina bai horizontalizatzaileak, ez? Horizontalak izateko joera bat daukaten proiektuak, ez? Ze segurazki, literaturari buruz asko badakizu, baina gero ez dakizu jendari normalitz egiten, edo ez dakizu kafe bat jartzen, edo
dakizu komuna garbitzen, segurazki ez ara ez da ere ona izango, esan edut, ze zelin zen ona, baina ostia, zelin egon zen lubakietan, osea, zikindu zen lokatze ez goitik bera, eta bere osasuna pikutara joan zen, esan edut, erreala ezagutu zuen, ez? Eta hori da aurrera egiten duen gero baita ere artearen bide bat, ez? Hala, liburu den da bat, hitz egingo duena, gaur egungo gaiei buruz ere bai. Ahaztu gabe noski, daudela gauza magnifikoak, ez? Nobedadea ez dela beti ona, eta hori ikusten ari gara, ez? Literaturan, euskal literaturan igual, eztabaida bestelakoa da, askoz banakakoagoa izan daitekelako ekoizpena, ez? Baina musikan nabarmena da. Osea, esan edut, gaur egun badagorrelako triunfalismo bat eta oso joera kritikoak, baina ez dago 80ko hamarkadan zegoen aniztasuna, 80ko hamarkadan egiten ziren musika kontuan hartuta, gaur egun. Ez da egia. Eta dauden talde referentziala gaur egun esaterako, dira 80ko hamarkadan bigarren dibizioko taldea zirenak. Aipatu duzu larun batetik ona Iruñean gaztetxea dagoela, uste dut orain dela hilabete eta piku eraitsi zutela edo Kortxoenea, lehenago etorri zen Kukutza, eta beste hainbat, ez? Erreleboa ematerako orduan, transmisiorako guneak aprobetxatzerako orduan, zenbateraino zailtzen du botereak ezberdin eta autogestionatu saia duen gauza minimoa eraisteko joera izateak. Horrek zertan zailtzen du transmisioa, zailtzen balin badu, nire ustez bai, baina zertan nola zenbat eragite dizuezu, sortzaile bezala. Bai, nire ustez bai zailtzen du. Euskal Herrian musikarientzat eta musika transmisiorako gune importanteenetako bat izan dire gaztetxeak. Hor dago zirkuito bat, ozein hasi berri sartzen aldena batere arazorik gabe. Hori da, ez dakit, musikagintza balima da zerbait mugimenduan dagona, eta sartzen zara bagoi horretan gaztetxeko zirkuituari esker. Orduan, horreri kontra egiten zaion enean, mozten du transmisiorako hemen dugun errestasun hori. Ez dakit hortikan jokin zein galderakin. Bai, nire kasuan justo literatura sorkuntza bera aurra eramateko gaztetxeak ez dira igual gehien gertatzen den azpiegiturak, gero egia da gaztetxetan gertatzen denak eragiten duzula zure bizitzan, eta komuna garbitzen esbaldin badakizu eta gaztetxe bateko komun gaztetxetan adibidez ikasten da komuna garbitzen, sarri nibitzatola ikasen nuen, eta orduan zenturretan bai da kaltegarria, gero justo ni Donostian bizi naiz, eta egia da gainera gertatzen dena da hiria are kontserbadoreago bilakatzen dela, ez? Eta Donostia erabili dezake, esan dut, ondo datorkio ikitzea alik eta ez kontserbadore gehien, berezia hiria nahiko pomposoa delako. Orduan, bai, esan nuen beste gauza zen, hala ere horrelako olatuek, debeku batek eta nik uste dut aktibatzeko ere bai balio duela. Eta justu ez dakit esaten gaztetxeen kontuarekin, eta gainera iruditzen zait ere hor transmisioaren kontuak ere bai egon daitezkela, eta zela belaunaldi batzuek hartu duten gaztetxea oso ondo eta oso bizigarri egin duten, eta gero hurrengoak ez duen eredu hori hartu, eta eten batzuk egon dira toki batzutako gaztetxetan, baina hori beste kontua da, baina bai iruditzen zait piztu dezakela horrelako, naiz eta itxialdi batek kentzen duen espazioa fizikoki aktibatu ditzakela beste gauza batzuk. Eta mugimendu feministaren kasuan oso nabarmena da Espainiako abortuaren erreforma saiakerarekin gauza pilo bat piztu direla, eta batzuetan edo nik esan dudana, egoera sozioekonomiko gero eta okerrago batek piztu dezake zure parte rebeldeena, edo kritikoena, eta eman da datorren bitartean hartu eta listo. Orduan nik uste hein horretan nire begiratu diezaiokegula alde positiboari.
Bai, nik uste du, espazioari buruz ari gara batez ere berbetan, eta egia da, bertsolaritza ere oso lotuta dagoela espazio alternatiboekin, ez? Guk sortea daukagu tipo guztietako espazioetan aritzen garela, kanta dezakegula gaztetxeetan, baina berdin kantatzen dugula aretoetan edo frontoietan. Eta lehen esan dudan bezala, ez? Bertsolariak geure buruari egiten diogun bezala nork bere lekua zein den jakiteko norberari buruzko galderak, uste dut saio batean dauden botereak identifikatzeko inguruari buruzko galderak ere egiten dizkiogula, ez? Lehen neure buruari buruz esan ditudan bezala, nik ere askotan pentsatzen du saio baten, ia nork deitu didan, ordainduko didan, edo zenbat ordainduko didan, eta horren atzean daude, ez? Nork deitu dit, zerbaitegatik deitu di niri, botere ideologiko bat, esan daiteke badagoela hor, dirua tartean egoten da, hori hala da, ekonomia ere hor dago, eta hirugarrena norentzako ari naizen kantatzen, ez? Eta hor ez dakit hitza den botere edo hitza den muga edo ez dakit zein den, baina hainbat faktore kontutan eduki beharrekoak ditugu plazan. Nik uste dut botere horrek azken batean mugatzen duena delako gure diskurtsoa, ez? Orduan, sortzaile moduan nik uste dut gure erantzukizuna dela nork bere esparruan identifikatzea zeintzu diren mugatzen gaituzten botere muga edo deitu nahi den bezala horiek, eta horiek apurtzeko zer edo nondik egin behar dugun, eta boterea itzuli behar diogu egiten dugunari, ez? Gure kasuan hitzari, izan daitekena kantari edo, ez? Nik uste dut kulturaz ari garenean boterea zerbaitek eduki behar baldin badu, sorkuntza bera edo sortzen duguna bera dela, orduan guk itzuli behar diogu. Erantzun dutez. Azken aldian, batez ere Nafarroan, baina beste toki batzutan asko entzuten da aldaketa hitza. Aldaketa gora, aldaketa bera, aldaketa politikan, aldaketa... Kulturan ikusten duzue zinezko aldaketa gogorik orokorrean, eta esango dira zuenez ez zaizuela orokortzea gustatzen, zuen disiplinan ikusten duzue zinezko aldaketa gogorik, bai sortzaileen partetik eta bai publikoaren partetik. Lehengoan egon zen Nacho Vegas Katakraken eta esan zuen musikaria beti gaude atzetik, ez kostatu zaigu Madrilen adibidez ulertza eme 15 zer izan den, eta itxoin behar izan dio, ez dugu antizipaziorako gaitasunik izan. Uste dut beste adibidatzu behiratzen baldin baditugu, demagun sovietari iraultza, bai, hor hasierari badago jendea esaten duena, ni poeta naiz, orain egin dut propaganda politikoa, esan nahi dut oso garri, ez? Maiakoski izan daiteke adibide bat, baina kartelista pila bat, zinemagileak, a tope, ez? Horretan. Beste batzuk ez. Baina ez dakit, oso, esan nahi dut, kolektiboa ez den zerbait ez bada, seguraski ezingo da ez da detektatu, ez? Eta gaur-gaurkoz ez da, badaude taldetxo txikiak eta baina kulturaren inguruan aritzen direna, baina askoz gauza kapilarragoa da, ez? Adibidez, literaturan aipatzen den ziklo aldaketa nagusia azken urteetan izan da irakurle taldei lotua, eta hor idazlek duten lotura izatekotan da, idazle horiek irakurle talde horietako batzuk kudeatzen badituzte. Baina seguraski behar sozial bati erantzuten diot, eta ez dira behar sozial hori sortzen aritu, ez? Orduan, eta izatekotan, nik uste askotan konfunditzen dugula, konfunditzen dugu nobedadea berdin gauza hon bat, ez? Azkena beti da honena, eta gero baita ere konfunditzen dugu konservadore izatea inkultua izatearekin, eta nik uste Euskal Herria dela demografikoki oso txikia, eta baita ere, bere kalitateen artean ez dagoela jakintzaren promozioa, ez? Eta hori gainera, gaur egun oso garaikidea dela, oroar indare reakzionario, baina baita ere jakintzarekiko da ultraeskerretik egon daiteken mespretxu batek, borrako aliantza santu batean, ongi eramaten dute, ez? Esan nahi dute, ez da badaleku bat, irakurtzea, ez, segun ze musika, ez, alegin handiago eskatzen dizuna, eta ordea gero hortikan plazerra izan dezakezuna, elikadurarekin ere antzera, igual ez daukana masa kritiko handiegirik, ez? Orduan, daukazun masa kritikoarekin kontatu behar duzu
aurrera egiteko, ez dakit zenbat Ulises salduko diren gure azokan. Eta zalantzarik gabe, azken 10 urteetan azoka honetan egon den libururik importanteena, ez? Ados daude, Danele? Oso luzea da, eztabaida, gero hitz egingo dugu buruz. Liburu importante badala eta beste itzultzaileak hartu duan lan hartuta lan ona eginda gainera sartu behar da bai. Nik ez dut galdera horrela ulertu. Eta askoz personalagotik hitz egingo nuke. Ni nire inguruan bai, aldaketa gogoa bai. Eta ni gero nire belaunaldiko kide bezala ikusten dudana da, nire hezkuntza eta nire ingurua izan den moduagatik, nik sinisten nuela gauza bat zetorrela eta gero ez dator. Orduan horrek nahi eta nahi ez ekartzen du aldaketarako gogoa. Ez dakidana da gero egia da, hori literatur mailan ikuste daitekeen edo ez, baina nire kuadrilla politikoan esango dut, bai gartzen dut beste zerbait egiteko gogoa, baina ere izan daiteke oso taldekakoa eta irakurle taldeena ni bai gidatzen ditut pare bat, eta ni egon naiz beste talde batean Iratxe Rotolaza gidatzen zuena, eta pixka bat erreferente horrela hitz egiteko, eta niretzako aldaketa handi bat izan zen gauzak ikusterako orduan naiz eta pertsona bat izan, eta talde horretan egon ginenok asko ikasi genuen denok elkarrekin. Eta katakarak dauzkion irakurle taldeak ere bai badaukate nahiko karga eztabaidarakoa eta potentzialki aldagarria izan daitekena, ez? Orduan, bai, orokortzearena esaten dugu zaigula gustatzen, ez dalako supersaia. Aldaketa nahirik ikusten duzuzuk, Joseba, musikan? Neri gertatzen zait, pixko bat, Danereri bezala, inguruan bai sumatzen dut, niri hurbilen dagoen jendearen gan, musika egiten hurbilen dudan jendearen gan bai, baina gero oro har ez dut ikusten, eta ez dut sumatzen gehiagi, ez dakit, bertzela ez nuke ikusi, etzen egonen hainbertze talde, udan ibiltzen diren bezala egiten parrandetarako eska rollo hau jotzen, eta ez da bakarrik musika egiteko estiloan bertan. Gero lan egiten alduzu estilo bat edo bertzia, eta ez duzu esplizituki idatzi behar zure kantetan nahi duzun aldaketa horren inguruan, baina bai egiten alduzu lan egiterako orduan forma batzuk ez ikustea zure lanean, baizik eta egiteko moduan hortik hasten alduzu aldaketarako bide bat, eta hori ez dut musika munduan ez dut sumatzen gehiegi, ez bali bada inguruko kuadrilletan. Bersolaritzari dagokionez, orain dela ezain beste Igor Elortzari irakurri nion desiatzen zegoela atzetik belaunaldi bat etorri eta ostikoz hor zeudenak holtzatik kanpora bialtzeko, ez dakit, zuek izango zarete belaunaldi hori, zuek ere somatzen duzu aldaketa gogo hori? Hori esatea erraza da, ez? Nik uste dut bertsolaritzan argi eta garbi badagoela aldaketa gogo bat, eta gainera gauzatzen ari dela aldaketa hori, ez? Ez dauka zerikusirik, eta ez orain dela 100 urte atzera joan da, ez dauka zerikusirik orain dela 10 urte bertsolariek zeukaten diskurtsoa, zeukaten kantatzeko modua, eta gaur egun zuek eta guk daukaguna. Lehen transmisioari buruz aritu gara, ez? Lekua eman, ez eman, hor, ez dakit, futbol talde baten 11 jokalari bakarrik onartzen dira, eta espaldi mazaituzte hartzen zu, ekipo horretan ez zara sartzen, baina horrek ez du esan nahi, zuk beste ekipo bat ezin duzunik sortu, ez? Eta nik uste dut bertsolaritzan hori ari dela gertatzen, hor plaza klase batzuk egon dira, betiko plazak, betiko zirkuitoak esan dezakegunak izan direnak, baina hasi gara sortzen beste premia batzuk ikusten genituelako eta beste diskurtso batzuk egiteko espazio egokiagoak behar genituelako, hasi gara sortzen horrez. Adibide moduan igual, bertso saio musikatuak adibidez,
azken, ez dakit, 3-4 urteotan hartu dute oihartzun handia eta bereziki emakumeok egiten ditugu, saio mota hori. Aldaketa asko ematen ari dira bertsolaritzan, baina nik uste dut bat eta nabarmena hori dela, emakumeok plazan egoteko dugun modua eta gure diskurtsoak asko ari direla aldatzen. Eta oso ondo dago esatea, desiatzen daudela aldatu dadin eta sartu gaitezen, baina gero egia da ere bai, ni behintzat oso deseroso nabaritzen ditudala beste batzuk gure aldaketa horrekin, Ze gu orain arte beraien joko arauetan ibili gara eta ikasi dugu horretan moldatzen eta bagenekien, baina orain ari da gertatzen beraiek ez dakitela gure joko arauetan askok, maiz eta oso bertsolari onak izan, hor jokatzen eta orduan, nik uste dut momento interesante batean gaudela horrez. Hemendik aurrera Laister galderak zuei egiten utziko dizuet, nik azken galdera egin nahi nizueke, bukatzeko edo pixkat aurrera begira jartzeko, badakit galdera zaila dela, baina zuek oso onak zarete eta ongi erantzungo duzuela seguru nago. Hemendik 50 urtera begira jarrita, iake 50. urte hurrena den, ze ezaugarri nahi zenukete euskal kulturak eukitzea? Uste nuen eman behar zenituela 10 aukera eta guk aukeratuko genituela. Hasi zu edoi. Ez daki, seguraski idealizatzen ditugun kultura horiek dauzkaten tasunak, ez? Esaterako Euskal Herriko autobus geltoki nagusi guztietan eta tren geltoki nagusietan liburu dendak, Frantzian oro har gertatzen den bezala gertaina direnekin, inkluso liburu txarrak, ez dago horre problema handirik. Literatura bat, ez dakit, jakinek postutxo bat eduki beharrean 10 edukiko dituena, eta aldizkaria eta bilduma izateaz aparte 6 bilduma izango dituena, bat artearen ingurukoetari buruzkoa, bere editorearekin, beste bat geopolitikari buruzkoa, horrela, sail importante bat, saiakera zentroan jarriko duena, ze hori da askotan hasten zaigun gauza bat, eta da, esaterako Nafarroan erakundetako aldaketa eta kaletik handatorrena, azken 15 urtetan gertatu dena, aldaketa horretan esaterako liburuek oso paper zentrala eduki dute, eta liburu horiek oro har gaztelaniaz izan dira. Eta askotan Euskarra badauka horrelako beldur bat, urandi gisa interpretatzen dituen kontuetan sartzekoa, ustelkeriarena, adibidez, eta hor, kenduta Jose Rasenarrek kan ni buruz egin duen saiakera, nik ez dakit zergatik ez dauden horrelako 3 liburu Kutxabanki buruz, Euskaraz, 2 bidegiri buruz, jokoen asuntoi buruz Bizkaikoa, ustut 16 ustelkeria kasu importante gertatu direla Araban. Claro, urgentzia sozial hoiei atenditzen ez dien literatura batek, bere funtsa galtzen du, Orduan, hemendik 50 urte barru, hori da nik espero dudana, eta, ez dakizen bat musika klasikoko disko egotea ere bai hemen eskuragarri, eta punkaia izatea gauza oso minoritario bat, eta ordea jazza, brass bandak eta bar, izatea musika popularra, ez dakit. Miren? Nik laburrago esango dut. Nik nahiko nuke Euskal Herritar guztiek, izan hemen jaiotakoak, kanpotik etorri denak, bere sentitzen duten euskal kultura bat eukitzea. Zakit, zuek, baina nik pertzepzio hori eukitzen dut askotan, inguruko jendeak ez duela beretzakotzat hartzen hau guzti hau. Eta justo aste honetan, justo buelta asko eman dizkiot, izan zen Euskararen egun famatua, eta beste herri askotan bezala, gurean ere ikastetxean antolatu zuten munduko borondaterik onenez mosaikoa, argazkia ez dakizer, eta jarri zituzten, gure ikasleak jarri zituztenan bertzotan, inork ezien entzun,
pasatu zuten oso momentu txarra eta burla egin zieten, ez? Hau da, euskal kultura erreferentetzat hartzen duten nerabe horiek friki batzuk dira leku askotan. Besteek ez dutelako eurentzakotzat hartzen hori, ez? Oso bestelako erreferentea dituztelako, orduan nik labur esan da hori nahiko nuke, ez? Gaurko umea gaztetxoak eta ez? Ezain umeak ez direnak ere, euskal herritarrek bere sentitu dezatela euskal kultura. Nik ezain mendekoa den euskal kultura bat, eta zehaztearren ezain kultura espainolaren eta estatu espainolaren mendekoa eta imitatzailea den kultura bat. Gizartetik datorren aldaketa batek uste dut egingo liokela kulturari. Ere bai. Bueno, nik hori ere bai. Baina baita ere, bueno, nahi nahiko nuke punk rocka ez izatea gauza da minoritario bat, eta izatea, ezakit, izatea hain zuzen kontrakoa zerbait aroik eta irekiena, eta egotea kontzertuak brass bandak eta punk rocka bandak elkarrekin, eta ezakit, izatea gizartearentzako tresna bat balio izanen duena hausnarketarako eta ulertzeko bizitzen dituen garaiak eta garai horietan egonen diren arazoei eta barrei aurre egiteko edo horren aitzinean erreakzio bat izateko edo tresna importante bat izatea. Nola bizi duzu zuek? Oindala gutxi Juan Luis Zabalak aur parkeetako kultura izendatzen zuen kontzentsuaren eta elkar bizitzaren kultura hau, nun ematen duen denak ados egon behar dugun, nun mamiz usten ari diren kontzeptu importanteak, hori nola bizi duzu zuek, sortzaile bezala? Nik uste dut egia dela. Egia da, esan nahi dut, Frantziako kulturaren ezinbeste, mediatikoekin jasotzen dugun Frantziako kulturaren elementu ezinbesteko bat, motore bat, da ez adostasuna. Esan nahi dut, eta eztabaidak egiten direnean, normalki gonbidatzen da elkarrekin ados ez dagoen jendea, ez? Eta horren dela gutxi, ez? Michel Onfrek esan du ez dela bidetara joango, bukatu du urtarrilean Marine Le Penek aipatzen zuen, eta azaroan estatu islamiarrak, ez? Eta berez da filosofo anarkista bat ateoa, ez? Esan nahi dut, oso interesgarria da, ez? Orain Fronte Nazionala eta estatu islamiarra ari baldin badira filosofoak entzuten pentsatzen aritzeko, ez? Edo autoritate falaziak egiteko, ez? Eta hemen askotan nik uste dute ohitura dela kontrakoa, ez? Inkluso ados ez haudenean ariketa bat egitea ados egoten bukatzeko, edo ez ados egotea, erabat azalekoa den zerbaitean, baina oso modu intensoan, sakonean dagoen ez adostasunetara ez iristeko, ez? Bai, nik uste zentzu horretan, Ignacio Etxebarriak esaten duen bezala, oso elizari lotutako elizari, baina zentzu sakonean, alegia inor mezetara ez dodanean funtzionatzen jarraitzen duen eliza horri lotuta gaude, eta ez dakit, kristautasunak izan dezakeen gaitasun rizomatiko hori, ez, interpretazio osoan hitzak egiteko bizitzaren praxian ustez jatorri bera izan da, ez. Hori nik uste dela kultura batentzat oso kaltegarria, ez. Besteok? Nik ez du sinesten hemen denak ados daudenik guk esan dugunarekin, ez hemen, ez gizartean, orokorrean gertatzen dena, ni ere hor nagoenean, editzaldi bat entzuten nagoenean, nik sekula ez dut egiten normalean galderarik. Eta uste dut ez hemen ez kanpoan, seguramente ez direla ados egongo, baina hor bi faktore egoten dira. Eta bat da, lotza edo nagia ematen digula penetan pentsatzen duguna esateak, eta bigarrena beldurra ematen digula. Bai, nik hortaren nahi sartu, nik beste galdera bat egin dut. Nik beste galdera bat egin dut, eta seguru nago hemen jendea, behitu, bat ez da beldurtu.
zu idazle gazte bezala, ze harreman duzun edo ze harrera izan duzun euskal literaturan, izen handi diren, izan diren, edo esango genuke horregon liteken multzo horrekin, ez? Eta mireni galdetuko nioke esan duzu bertsolaritzan emakumeok kode berri batekin etorri zaretela, eta kode hori batzuek ez dutela ulertzen edo onartzen edo hor gatazka bat balego bezala, ze uste duzun gertatuko dela? Kode horrek aurrera egingo duela edo aldaketarik ez dela gertatuko? Hasiko naiz, batzuekin oso ona eta beste batzuekin ez dute eduki. Eta beste batzuek aipatu ditzaketezenak. Adibidez, Jose Luis Otamendirekin hitz egin dutan guztietan bai sentitu dut badela esku bat eman dezaken pertsona bat, eta da pertsona bat esperientziatik eta ni personalki miresten dudan idazle bat iruditzen zaidala, hori, goi mailakoa, eta ez daukana inungo arropuzkeriari, baina ez diot zentzu umilkeria gore itxiz ere, baizik eta dela pertsona bat hitz egiten duna zurekin parez pareko bezala. Eta iruditzait oso zaila hori egitea, eta adibidez bera iruditzen zait eredu bat kokapen bezala edo belaunaldien arteko harremanak sustatzeko orduan. Eta justu idazleak ez, baina euskal kulturako beste batzuekin ere bai eduki dut harreman hona. Ez zait iruditzen adibidez jakinek bereziki politika paternalista daukanik belaunaldi gaztekiko beste batzuk askoz gehiago daukate. Bai iruditzen zait, prentsako kazetari batzuk nahiko gaizki deramatela, zuk esan duzu ni ernezela etorri, ez dut zehazki inoren tokia bete, baina bai kentzen dioz edo hartzen duzu espazio bat, eta bai horrek sortzen duela, ez dezu nahi tostadia kentzia, ez? Jalatzen dut. Eta bai, eta orbanik sentitu duana pixka bat da, gutxi espena ez nire lanarekiko kalitate aldetik, baina eduki aldetik bai. Aldegiari nintzela hitz egiten tontakeri buruz. Eta hori bai sentitu dut. Eta, niri beraien tontakeriak, ez dut hori izango, baina, eta grabatzen daude gainera, oso ondo. Esan nahi duana da, bai, hor bai igarri dudala desfase bat mundu ikuskeren artean. Baina gero daude oso adibide eta oso jende jatorra ere bai, adibidez, Otamendi. Bai. Nik lehen aipatu dut, da igual ez dute adibiderik jarri ez dakite argi geratu den. Bertsolaritza egia da oso bapateko gauza badala, baina gero benetan ez hainbeste ez. Hau da, diskurtsoagia oso eraikita daude. Bakoitzak berea, berdin da, neska moduan, mutil moduan, lapurtar moduan, bakoitzak bere diskursoa gutxi badera eraikita dauka. Orduan, orain zer gertatzen da, nik neuretik egitze egingo dut, nahiz eta uste dudan beste batzuen kasua ere hala izan dela ez. Nirekin gai mota batzuen aurrean edo gehiago libreko saioetan, ikusi ditut gizonezko bertsolari askok erabili dituzten taktikak ez. Eta taktikak izan dira, adibidez, ligatzen saiatzea, loreetara jotzea, jolas horretan sartzea. Eta ni neu askotan sartu naiz jolas horretan, gainera funtzionatu egiten duelako eta errazazelako eta banekielako hori egiten. Orain zer gertatzen da, guk diskurtsoa aldatu dugula eta mozten badozu hori beraieia diskurtso jakin batek ez die balio, lehengoak ez die balio. Eta, klaro, lehenengo aldiz gertatzen zaizunean hori eta plazan eta momentuan, hor sortzen dira nahiko momentu deserosoak ez, eta azken batean bertsolaritza ez dago kaletik hain urrun. Zuri norbaite guapa esaten badizu eta zuk mozten badiozu, hurrengo hitzean, badakizu zer datorren, deituko dizu lehorra, deituko dizu hortigora guztia. Eta hori, niri personalki gertatu zait, ez? Orduan, zer gertatuko den, guk gure diskursoa ez dugu aldatuko. Are gehiago, oraindik garatzen jarraituko dugu gehiago, ez? Orduan, deseroso dagoenak hor, berak ikusi beharko du zer aldatu behar duen. Eta horrekin batera ere, nik uste dut, honako egoerak sortzen direnean, ez da bakarrik bertsolarien arteko kontua, publikoa ere
askotan, bueno, ohituago dago umore kode batzuetara, ohituago gauza batzuk entzuten, ohituago dago, eta beste batzuekin, igertzen da oraindik hasieran, ez dala hain feedback erreza lortzen, ez? Barre erreza lortzeko zer egin behar den deno dakigu, baina igual ez dugu hori nahi. Orduan, gu gurea ez dugu aldatuko, besteek ez dakiz zer egingo duten, nik uste dut, publikoa ere apurka-apurka badoa aldatzen, eta uste dut hemendik urte batzutara beste galdera batzuk izango direla, mahai gainean egongo direnak. Nik beste gauza esango nuke, ez dut uste toki gehiegi daudenik ere ez kontaktu hori emateko literaturan, eta pixka bat igual, edo ikera bai kolektiboaren ataipatu duzunean, justu bertsolaritzen eta musikan iruditzea eta asko aukera gehiago daudela elkartzeko, eta hori ez, egiten duzu kontzertu bat, eta gonbidatzen dituzu zure beste lagun batzuk, eta jotzen duzu, eta azken batean kontaktuarekin ere bai sortzen dira aldaketak, eta ez dago espaziorik zuk hitz egiteko beste, ez dago espaziorik, badaude, baina ez dira berariaz, ez da berariaz pentsatzen kontaktu horretan, orduan normalean daukazu kontaktua beste bide batzutatik ezagutzen duzun jendearekin. Ze Durangon, ez da horrelakorik egoten. Orduan, literaturan bai iruditzen zait, literaturaren individualtasun hori gainditzeko ahalegin gehiegi ez dela egiten. Beste galdera bat dago, Ni galdera bat, baina ez dioa inorrentzat espreski ez dakit. Azken aldixan bintzat gure lagun arte inguruan edo dakagolako debate bat edo iritzi aldaketa batzuk. Ez da jakingo zuen, oain dela gutxi nola musika talde euskaldun batek beste talde bat kritikatu duen, induan musika estiluagatik edo. Ni galdetu nahi nizuekena da, ia iruditzen zaizuen euskal kulturak muga batzuk ditula eta muga horiek mantendu behar dian edo igual ireki, baina ez gehiegi, edo iruditzen zaizuen alik eta anistasun handiena izan beharko lukeen, edo alik eta gero eta zabalago, gero eta hobeto dagoen, edo ez dakit. Gero eta? Gero eta zabalago, gero eta hobeto dan, edo muga batzuk agian bai markatu behar dian, edo ez, edo... Ni eztabaida horren inguruan, iruditzen zait eztabaida... Gero ez dut jarraitu gehiagik ikusi dut egon zela bigarren idatzi bat, eta hor ja galdun, ez dakit zeintzuk izan diren reakzioak eta horrela, iruditzen zait lehendabiziko booma izan zela gehiago eztabaidatu zela, orogar bidali zela pikutara bizardunaken komunikatu hau bazuen formagatik eta ez zela gehiagi sakondu beraiek nik uste dut bilatzen zuten horretan zela eztabaida bat asko sakonagoa sortzea. Hori da nire iritzia eztabaida horren inguruan. Ez dakite gehiago nahi duzun erantzutea, horti joak izinen, ez dizut ongi harrapatu bi gauzak nola nahi zenun lotzea. Dut Albertok galdera badaukala. Bai, nik edo hiri galdetu nahi diot. Nuztut Nafarroko aldaketa da gauza bat asko komentatu dena azken urteotan batez ere, ez da? Espektatiba asko, bai politikan inguruan, da batez ere politikan inguruan esango nuke. Kulturaren ikuspegitik ze izan barko litzake aldaketa Nafarroan. Bai, egon dira kritika zorrotz batzuk, azkenean aldatu ezer ez aldatzeko, ez da? Ez ote dan hori gertatzen ari, bezi kulturan, halako jarraimendu bat ez eta dagoen upenen urteetan Nafarroa baso mortu kulturalea eraman duten jendearena. Ze izan beharko litzake aldaketa bat, benetako aldaketa bat? Nik uste dut horrelako ariketan kasi maoista bat, ez? Eta da, eztabaida maila igo, baina eztabaida jende gehiagoren gana eraman, ez? Eta da, UPNek azken 20 urtetan egin duenaren kontrakoa. Hau da, Nafarroan eduki dugu, Nafarroko Orkestra Sinfonikoa zela estatuko soldatarik bajuenak zeuzkana. Eduki dugu Goi Mailako Kontserbatorio bat, euro bateko aurrekontuarekin. Egon da, politika esplizito bat, niri biolineko garaian katedraduna zenak,
esaten zidan, nik ez dakit zer entzuten duten etxean, baina egon seguro ez dutela entzuten musika klasikoa. Ze uste dut garaian bazegoela UPN-eko zinegotzi batzen edo legebiltzarkide batzen bakarra zegoen Nafarro Orkestra Sinfonikoa zituen 1000 bazkideen artean. Orduan, garbi zegoen hori ez zela haien apostua. Askotan musika klasikoa entzuten ez duen jendearen partetik bagorrelako aurre iritzi bat, pentsatzearena hori dela poterearen edo aristokraziaren musika, eta ez. Nafarroko Orkestra Sinfonikoak egin ditu grebak, eta ez du jo, eta bar, ez. Orduan, zer egin beharko litzateken? Batetik sustatu oro har, bestetik maila igo, esaterako aurten egin dutena Sarasate biolin lehiaketarekin, nik uste dela akats garrafal bat, eta ez du gobernu honek egin, aurretik zetorren, daukazu. Biolin lehiaketa bat mundu guztiko jendea datorrena parte hartzera. Publiko bat, hasieratik ikustera doana kontzertuak. Eta batean, ustez, herrikoi egiten duzu, kontzertuak kaleratera eta futbol partidak egin beharrean, ekarriko dugu Maradona hor bere ez dagoela sasoian eta toke batzuk egitera, jendea futbolera erakartzeko, ez hori ja existitzen da, ez? Orduan, ematea, eta gero duintasuna, Nafarroan dantzaren munduko jendeak ez dauka duintasunik, antzerkiaren munduko jendeak ez dauka duintasunik, ez? Orduan hor badaude kontu asko. Eta gero baita ere, baloren horizontalizazioa, ez? Horrein esaterako atzo uste dut iragarri zela Nafarroko Kultur Kontseiluaren eraketa berria, eta hor badago aldaketa bat, inpepinablea, lehen oro hartzen ezagutzen etzen organo bat, eta gaur azteko ikusten dituzu hor, ez dakit, Xabiri Dote bezalako jendea, ibilbide badaukana arte derren munduan, Angel Erro bezalako jendea, literaturan badaukana zer esan bat, jende gaztea baita ere sartu dutena, kulturaren zentzu zabalago bat. Zer falta da hor? Modua. Esaterako hori aukeratzeko, pertsona bakarraren eskutan egon beharrean, hori ere politikari oso lotua dago, nola erabakitzen diren gauzak, hori zabaltzea. Horrek ez du esan nahi gauzak zabaltzea ona denik, ez? Lehengoan komentatu zidaten Burlatako plaza baten izena, prozesu parte hartzaile baten bidez irekia zutela, eta uste dut azkenean, espero dut ongi esate izena, seguraski irabaziko duena, egingo dena, izango da Mateo Garralda, osea, desastre bat, ez? Daukazu aukera plaza bati izena jartzekoa, izan zela gainera, gaztetxea egon zen lekua, zinema egon zen lekua, eta bar, eta hartzen duzu eskuineko, ez dakit, udal ez jakin batek hartuko luken neurri bera, ez? Orduan, klaro, nik uste dut baita ere hor erakundetan dago jendearen gandik, espero behar dela, erakundetan egon behar den jendeak eduki behar duen kalitatea, ez? Eta da, zerga sistema dakien bezala ekonomiakoak, kulturan dagoenak, eduki behar duela kultura zentzu zabalean eta ezagutza bat. Ez diot erantzun zehazki galderari, baina bai igual kulturan ez eduki dezaken. Eta baliabide gehiago, esan edut, kontua ez da bakarrik orain Berria eta Gara egotea Iruñeko liburutegietan, kontua da horko langilea daudela oso baldintza txarretan, eta gure auzoko liburutegia oso ordu gutxi irekitzen dutela. Privatizatu zutelako, gero murriztu, eta orduan, berez hor ja sartzen gara ez, lanari lotutako eremu batean, eta ez zain zehazkiago kulturarenean, ez. Beste galdera bat? Galdera simple bat, eta nahi nun, zer dator, zer da lehenagokoa, aldaketa soziala edo aldaketa kulturala? Oso zentzu zabalean, bakoitza gota esala... Ezin dira banatu, esango nuke. Nik behintzat bizi ditut aldi berean, nik, neuk, gero, bai. Nire ez dut ulertzen bakoitza bere aldetik ezin ditut ikusi. Egin daiteke lan gehiago aldaketa sozialak ekar dezan, edo kulturak egin dezan gehiago, lotuagoa onden edo esplizituagoa izan dadin, baina niretzako biak, bai, esango nuke biak batera doazela, ez dakit. Zuek ze... uste dozuen. Nik uste dela batera, ez? Hori ikusten da Parisen aurten urtarrileko atentatuetan aldizkari baten kontra egin zuten, eta azarokoetan futbol zelai baten eta kontzertu areto baten kontra. Kultura eta politika, eta eraldaketa txarrera, kasu askotan, doaz bala berean, ez?
Eta zer behar da aldaketa sozial eta kultur hori gertatzeko? Nola? Gauza asko, ez? Bueno, ez dakitzen gauza. Toki batzuetan metxa bat, eta gero balia, bueno, zu egon zaren eipatzen horrein ez, kultur baliabideena eta hori dana horrek laguntzen du, jendea zenbat eta kritikoago izan eta zenbat eta aldiario asko gutxiago erosi, seguramente onera joango da, zentzu horretan. Baina, ez dakit, oso analizi, esan dut oso gai zabala ni bezalako pertsona xume bat entzat. Nik uste dut, igual, eta topikoa da, baina zain egotea baino, egitea, ez? Eta askotan aldaketa esan da, eta gehiago aldaketa soziala edo kulturala ulertzen dugu zerbait handia moduan, Euskal Herriari, Europari edo munduari eragingo diona, ez? Baina zer egin dezaket, ez? Galdera da hori da, ez? Zer egin dezaket nik nire herrian zerbait aldatzeko, ez? Gauza txikitik hasita eta ekitea, txikitik ekitea. Askotan da egotea ere bai, ez? Esaterako orain gaztetxa okupatu dute Iruñan eta atzolagun batek, ikusi duzu idatzi duten manifestua nola egon idatzi eta ezaki zer. Eta duzu, joan eta idatzi, ez? Pixka bat M15aren filosofia. Egia da ezin dela muturrera eraman, ze beti egongo da jendea, egon daitekena denbora gehiago asanblada batean, gero ez daukalako inor zaindu beharrik edo ez daukalako bizitzan ardurarik, baina egon. Ze asanblada irekia zen, eta zen zure irian. Orduan hortarako dira, idazten dakizu, irakurtzen duzu, egon behar zinen. Nik uste falta dena da disolbatzea ustez artearen ekoizpenaren monopolioa duen jendea, dela etiketa batzu jartzen zaizkiena, eta ikustea benetan funtzionatzen duen. Eta sartzea, modu diskreto batean, eta hori izatea oso kapilarra, ez? Eta jendeak kutsatzea, ez? Eta zu jendeari erakustea, Iruña batean, erratiboa nola erabiltzen den, edo ez dakitze liburu bati buruz esatea berezia dela munduko gauzarik aspergarriena, ez duelako ezer esan nahi, zu hortaz preokupatu zarelako, ez? Beste bat etorriko dut, esako dizu, baina ez ireki horrela pote bat irekitzeko, egin behar da horrela, ez? Edo arroz bat horrela egiten da, ez? Nik uste hori askapenak, akotxartean dela, hori edatzea alik eta jende gehienaren eskura, ez? Creative Commons. Dago, orain gogoratu nezora izan duzunean, YouTubeko bideo bat oso mozoloa edo nahi bat esan, baina nola hasi iraultza bat edo uste dut deitzen dela How to Start, uste dut inglesez dagoela. Eta azten da zelaia handi bat dago, eta dago jende pilo bat zelaian botata, eta batean bat azten da dantzan, eta hola pixka bat dantza erridikulotzat edo jolitekeen dantza bat gainontzeko guztiak lurran eserita baldin baude, eta baten azten da gero eta jende gehiago batzen, eta hori ez orduan igual pixka bat zuek esan duzunarekin lotuta, jendea animat, etxipenaren aurkako jarrera bat eukitzea beti etortzen da ondo, eta bai. Lehen da mandezuten erantzuna pixka txarra zen. Hori da Brechten metodoa, jendeak esaten ziola, zuez egon pentsatzen, eta jendeak zer nahiko du, galdetzen zuten literaturako saloietan, eta esaten zuen, joan jendearen gana eta egon jendearekin. Eta ez diozu galdetu beharko, Nacho Vegasek egin zuen, joan zen Asturiaseko txekaleratzen kontrako plataformarekin, eta bulego batean, kantatu zuten, ez zutelako nahi ez dakit nori etxeak entzea, musikoan honen behar dira, hor, edo idazten, baina aldiketa modurik integratuenean, ez? Sarritan bertsolaria da den bezala, nik uste dut hori ez dela gauza bat kasuala, eta da, parte hartu dutelako, besteak beste jakin dutelako parafernaliarik ez gehitzen, haien aktibidadean parte handi bati, eta baliagarria izan dira, guztirako eta besterako, eta segurazki beste gremio batzutan dauden artistek, nola, manifa baten bukaeran, irakurri, ez dakiz zer, ezin dut, ez? Eta ordea, bertsolariak ikusi ditugu oso gauza desberdinetan, eta horregatik sozialki baita ere, zuk ulertzen baduzu, zure ardura dela gizartean parte hartze bat izatea, gizarte horrek ulertuko du oso ongi
zuk ere baduzula funtzio bat hor, ez? Ez badago galdera gehiagorik, oroitarazi bihar gogoetaren plazan 12:30 euskal kulturaren prestigioari buruz hizketan egongo direla Jon Maia eta Ruper Ordorika, eta arratsaldeko 6:00 Asier Mendizabal, Arkaizkano eta Aizpea Goenagarekin mahai ingurua izango duzuela, hori dena Gorka Erostarbe kazetariak gidatuta. Eskerrik asko zuei etortzeagatik, eskerrik asko Edoi, Miren, Danele eta Josebari, eta bihar arte.